Tira, sexua zitzein behar dugu. A ber, baina sexua epi ekiporarekin nola ba? Bueno, ni ez nago ados, baina zulotxo bat eginez maskarillari? Ados, zulotxoa. Aizu eta zenbateko diametrokoa? Pandemiak gure bizitzetako esparru guztiei eragin die, baita gure arteko harremanei ere. Lehentasuna birusaren transmisioa etetea denez eta aldi berean sexu harremanen onura eztabaida ezina izaki, agintariek hainbat neurri proposatu dizkigute bi kontingentzia hauek uztartzeko. Alde batetik, gomendio nagusi bezala eta lehen asmo horri begiratuzkero, abstinentzia totala da gomendagarriena. Salbuespena masturbazioa litzateke. Kontuan izan, birusa gainera airetik zabaltzen dela eta fluidoen bitartez ez dela kutsakorra. Hortaz, sexu harremanak izateko asmorik baduzu, saiestu muxuak. Mingaina beste leku batzuetan erabil dezakezu. Horretaz gain, maskarilla zure sexu jardueran barne hartzeak morboa areagotu lezake. Honek ere kutsatzea ekidingo luke, zure bikotekideak kutsatuta egoteko arriskoa balu. Kasu horretan, gure gomendioa da epi ekipoa erabiltzea, hankartean zulotxo bat eginez. Gogoratu birusa ez dela fluidoen bitartez kutsatzen. Kutsatuta zaudela jakinezkero ez izan sexurik. Hortxe duzu zibersexua zure fantasia guztiak askatzeko modua izan daiteke eta. Ligatzeko aplikazio batean bazabiltza ez da okurritu ere ez ezagun batekin geratzea. Mesfidantza da kasu honetan zeure burua babesteko modurik onena. Azkenik zeure bikotekidearekin itxita bazaude nahi adina sexua izan dezakezue. Tasu, hori jakina zuen harremanaren araberakoa da, baina hori ez da momentuz agintarien kontua. Ikus ezagun nola erabaki zen hau guztia. Tira, sexua zitzein behar dugu. Aizue, ni presidente nahi zenean iruditzen zait hau ez dela lekua proposa hortaz hitz egiteko. Akaso, sardotei baten? Ez jode, pandemiaren testu inguruaz ari naiz. Bai, noski. Herritarren sexu jarduera kontrolatzen ezinbestekoa da horrelako larrialdi garai batean. Kezkagarria delako, nola dabilen jendia txortan, alo loko larrutan. Honek dirudi Sodoma eta Gomera. Sodoma eta Gomorrieta, zanaiko duzu. Bai, tira, horrek berdin du. Neurriak hartu beharko genituzke ja, Bai, egia da globalizazioak euskaldunon libertinajea ere ekarri duela. Ez dugu euskaldunak ematen. Plan magistrala da, pandemia itzaki hartuta, esango diogu nola eraman bere bizitza sexuala. Eta zer proposatzen duzue? Abstinentzia? Zer diozu, beste sexurik ere ez? Bai, jainkoak ala agindu zigun, kristoa gara, ez? Edo ez gera, sexurik gabeko gizartean bizi behar dugu berriro? Errepresioa ez da bidea. Nola ez? Errepresioa beti izan da bide bakarra. Tira, ez dakit. Eta erdibide bat aurkituko bagenu? Zer? Masturbazioa gomendatu? Esate baterako, bai? Esan dutena nik, Sodoma eta Gomera. Gomorrieta... Bestalde, epi ekipoen salmentak bera egin du eta asteko datu ekonomiko kezkagarriena da. Orduan presidente nahi zenez eta epien salmentak berakada nabarmena egin duenez, esan dezakegu epia jantzita izugarrizko sexua izan dezaketela. Maizu plana dela esan genezake, izan ere, ekonomia salbatu eta zergatik ez, pandemiaren edapena kontrolatu. A ber, baina sexua epi ekiporarekin nola ba? Ni ez nago ados, baina zulotxo bat eginez maskarillari? Ados, zulotxoa. Aizu eta zenbateko diametrokoa? Bai? Bale, eskerrik asko. Aizue, Carmela hierbe zein du zegula, joan egin zegula. Hartu
eta oztoz-ozto erantzi, eta arek zu ere amets, eta arek zu ere erantzi, eta oztoz-ozto hartu lili bat, eta oztoz-ozto hartu lili bat, eta arek zu ere amets. Nik uste dut oso garrantzitsua dela emakume gaztentzako erreferenteak izatea. Erreferenteak historian zehar, baina baita ere gaur egun erreferenteak izatea emakume ikertzaileak eta etorkizuneko erreferenteak sortzen joatea poliki-poliki, ez? Ez da erreza, oraindik ere muga askorekin aurkitzen gara, ez? Eta zientzian beste arlo askotan bezala, bi pertsona daudenean emakume gizona kurrikulum berdinarekin, gizona hartzeko joera egoten da, emakumeari lotutak egon daitezkeen zenbait arazo, agotxoen artean, kontratatu behar zaitun pertsonaren ikuspuntutik arazoak egon daitezkelako, ez? Emakumeak azkenean, umeak uki ditzazkegulako, eta abar, ez? Eta hori errealidade bada, eta ni neuk bizi izan du ditut horrelako egoerak, ez? Benetan nahi badugu gazteenengan zientziarako grina hori piztu, askoz informazio gehiago helarazi behar diegu. Karrera horien edo ibilbide horien konplexotasuna azalduz, baina baita ere esan ez zenolako onurak ekartzen dituen mota honetako karrera bat egitea, ez? Azken finean, mota ezberdinetako lanak egiten dituzulako, eta zuk egiten duzuneko lana gero jendartearen onura erakarri dezakeelako, ez? Orduan, nik uste hobetu dugula, baina oraindik ere lan asko dagoela egiteko alde horretan. Baina emakume zientzialariak Euskal Herrian daude asko, eta ona gainera. Eta arlo guztietan esaten duan bezala, nik ezagutzen ditut igual biomedikuntzarekin erlazionatua daudena batez ere, ez? Baina gizarte ikerketetan ere oso ikertzaile onak ditugu emakumeak direnak, ingenieritzan ere adituak ditugun emakume oso nahi ditugu, orduan hor potentziala egon badago. Ez ditut esenak esango, esan bezala gero batzuk astuko ditudalako, baina nik uste dut gainera gero eta ikusgarriak egiten ari garela, ez? Pandemia honek hain zuzen ere mandigulako aukera hori, zerbait ona eduki behar zuen, ez? Emakume zientzialariak lehenengo lerrora pasatzeko, eta baita ere, pandemia honetan zehar gertatu dena komentatu ahal izateko, ez? Eta nik uste dut hori oso positiboki baloratu egin behar dela. Eta zertaz hitz egingo ote dizuegu gaur ez dago erraza, Hainbeste gauza eta tarte gutxirekin gatozenez zerbait kontatuko dizuegu. Eta zerbait kontatzen hasita arabaz hitz egin dizuegu, mikro ez dut joko barkatu, arabaz hitz egin dizuegu, araban segitu nahi dugu. Aizue, ze poza Amurrioko gazteak kintoak ospatzen ikustea. Ikurrina berriz ere modan jarriko digute, Arabako gazteek mesedez eskerrik asko, hauxe da gure etorkizuna, herria bizirik dago. Badakigu antzinean joaten zirela milira eta orduan egiten zurten agur moduan festa bat. Eta gaur egun tradizio bat bilakatu da eta orduan 18ak ospatzeko egiten dira. Hasiera batean egiten zuten mutilak, baina gaur egun baita ere neskak ospatzen ditugu kintoak. Eta azken finean hartzen dugu poz handiz eta alden neurrian gaur egun. Azken finean 18ak ospatzeko eta baita zure adineko lagunekin, adineko pertsonekin egoteko une bakarra izango da zure bizitzan.
azaroan edo, bai, uste dut azaroan lehenengo bilerak eduki genituela, eta gero udaletzera joan ginen, eta entzaioak hasi genituen, porque Marcos, bueno, esango dugu, Marcos eskerrik asko entzaiatzagatik, bai, lagundu egiten digu entzaio guztietan, eta berak erakasten dugu abestia, eta... Lauko festa beti egiten da lau egunean, Santageda bespera delako. Baina gero, gaurko eguna, 11, urte bakoitzak hautatzen du zer egunetan nahi duen. Eta gu gaur joan gara poligono guztietatik abesten, gero ikastetxe guztietara, eskualdeko ikastetxe guztietara, gero denok elkarrekin egon gara institutuan, eta orain abestuko dugu hemen guk enparantzan, eta gero daukagu... Bai, gauean elektrotzaranga, romeria, prestatu dugu. Eta, porque ez digute gehiago guzti. Ikusi duzu ez da, ze estiloa daramaten gainera, etorkizuna, zehar lerro ezberdinetan gainera. Akaso Santo Tomas egunerako idea batzuk hartzeko garaia ez ote da, lurrazpirainoko gona hoiekin ere nora otegoaz. Baina, bueno, generoetatik aratago, gonaren tamaina zarinez. Ez norkeraban barduen gona hori. Araban gabiltzala. Ai, Araba, aizu, ikusi duzu Trebiñun ze maitza honak izan dituen boxek? Ez dutela ia parte hartu. Trebiñuan aztuta daukagula eta uste baino espabilatuagoak direla? Otsailaren 13an igandearekin izan dira Gaztela eta Leongo hauteskundeak, emaitza orokorretan PPk irabazi du, baina ultraeskuinaren babesa beharko du. Oso bestelakoak izan dira emaitzak Trebiñun, izan ere abstentzio historikoa utzi dute enklabeko bi udalerrietan, hau da Trebiñuko konderrian eta Argantzonen, eta gainera Trebiñuk Araban integratzeko prozesua bizi berritzeko abiatutako egitasmoarekin kointziditu dute hauteskunde hauek, eta agerian geratu da Trebiñarrek hauteskundeekiko duten interes falta. Hauteskunde autonomikoak udal hauteskundeetatik bereizita ospatu diren lehenaldian, Trebiñuko konderriko herritarren 74,11ak ez du bozkatu, eta Argantzonen abstentzioa 49,49%koa izan da. Hautetsontzietara deituta zeuden 1508 pertsonetatik, soilik 548 parte hartu dute. EAJak eta Bilduk gobernatutako bi udalerri horietan PSOE izan da irabazle, baina oso parte hartze baxuarekin. Izan ere, herritarren 40% baino gutxiago joan da bozkatzera. PP izan da bigarren alderdi bozkatuena eta Podemosek beherakada nabarmena izan du. Haren atzean, Vox, Espainia Baziada, Ciudadanos eta beste hautagaitza txikiak geratu dira. Ikusi duzu ez da, datu festa hori eta barkamenak hemendik errealizaziora, zerendik Vox ez nuen aipatu nahi, baina errazegi atera zait, eta Vox entzun dutenean tuterara joan dira, baina ez tuteran Voxekoak direlako. Baizik eta pikareska, Espainia, pikareska, tutera, bueno, ze pasada tutera, irudia hortxe dukuzue. Eta gainera, Diario de Patxarrak publikatutako albiste, hau izaten da bakizu, informazio, erderaz izaten da, informazio beraz, hoxe. Eta hemen ze pasaden, bueno, Alderdi Popularrak eta Voxek nolako ikamika bat izan dute. Eta ikamikaren jatorria, besteak beste, omenaldia bazutela, baina omenaldi honetan badago detaile bat aintzat hartzekoa, hor lore sorta bat zegoen, lore sorta igual ez da jalduko, baina, bueno, googleatu, eta hor ikusiko duzu, lore sorta ordu batzuk aurretik Alderdi Popularrarena zela, eta ordu batzuk pasata, ara, eta batean xingola aldaketa, eta xingola Voxena zen. Tira, eta lore sorta honen nola esan genezake immatrikulazioaren ondoren, hauek azkarrik ikasten dute, bueno, bai, Voxi buruz nahi dizugu itzin, eta guazen kongresura, Madrilgo kongresura. Zeren, ahazte honetan, Vox eta Alderdi Popularrak jaso dituzte alako bizaska, eta bizaska hauek ekarri nahi izan dizkizuegu gazteleraz dira. Eta ez dugu tarterik izan azpititulatzeko behar bezala, baina interesgarriak dira, besteak beste ultraeskuinaren jopuntuan dauden bi kolektiboren ahotsa entzun dugulako. Batetik, hasteko eta behin,
Askotan esaten dute koloreak eta klaseak dutela zerikusia, beltza aberats batekin ez liratekela sartuko, baina sosa gutxi duen eta paper gutxiago duen beltzekin bai? Ba, hauxe, beren erantzuna kongresuan bertan. Pretenden que suspendamos los visados porque hay una invasión de personas inmigrantes. Oigan, les repito, primero, no hay personas ilegales. Segundo, no hay una invasión. Tercero, lo único que se puede convertir en ilegal es su partido, por sus bulos en las redes sociales, sus comentarios llenos de odio, altamente peligroso para la convivencia, por sus comentarios xenófobos, racistas, antifeministas. Vox es lo único que debería o tendría que estar. Eta alaxe, amorroare ematen digu, esan ezin den edo aipatu beharrez den horren, azkenan aipatu beharra dagoela. Bai, hortxe daude, eta ultraeskuina badator borborka, bereziki Ego Euskal Herriari dagokionean, ez ahaztu, Ipar Euskal Herriari dagokionean, Errepublikan ere tradizio arriskutsuak ere badaudela, eta horiek ere auspotzen badabiltzala. Argi, Europa ere zenorabidetan joango den ikusi besterik ez, Ameriketan, Estatu Batuetan, eta Estatu Batuetatik hegoalderago ere, ze puntutaraino iritsi daitezken memeak eta gezurretan aritzeko politika gintza honen ondorioak ere, noraino, aizue, bortxaketak ere, beltzek egiten omen dituzte, beltzak edo kasi beltzak, baina hauek ere paperi gabekoak aizue, hala izango ote da, beraz, arriskuan bizi gara, gure kolore berberekoak ez direnak inguruan daudelako, ez dakit nola ikusten duzuen. Nik beste hitz batzuk jarriko nizkioke, eta hau ere, entzun dugu aste honetan. Hablado de agresiones sexuales y ha vinculado origen y ha dicho que los migrantes cometen más agresiones sexuales. ¿Se ha olvidado usted de la manada de los Sanfermines, de la manada de Sabadell o de las 211 agresiones en grupo desde 2016? ¿Sabe qué tienen en común todas estas agresiones en grupo, señor Contreras? Que son cometidas por hombres. Hombres. Argiago esango dugu, itzuliko dugu ezta? Bai, erasoak gizonezkoek burututakoak direla, eta hori dela, benetan ardatz nagusia bizi dugun sistema heteropatriarkal kapitalista horren baitan. Holaxe, bauaz demora honezkero jan egin dudala, barkatu, aio. Bueno, ni daukat inpresioa euskal zientzialariok jendarteak orain ezagutzen gaitula. Gauza batengatik edo bestegatik, komunikabideetan agertu gara eta dibugaltzeko esfortzua egin dugu. Uste genuelako benetan, agintariek egiten entzuten lana guk egin behar genuela. Jendearen pixkat pertzepzioa pandemiari dagokionan eta hartzen ari ziren neurrien inguruan, informatua izan behar zuelako. Azken finean, guk erabaki bat edo beste hartzeko informatuak egon behar gara. Orduan, nik uste horretan protagonismoa hartu dugula zientzialariak eta jendartearen aldetik nabaritzen dugu eskertzen digutela. Pandemiaren kudeaketa une oro politikarien esku egon da eta politikari horiek aholkatzen dituzten aholkularien esku. Eta hain zuzen ere, horregatik, pandemian zehar hartu diren zenbait neurri antizientifikoak izan dira. Ez zirelako zientzian oinarritzen, baizik eta interes politikoen arabera hartzen zirelako. Orduan, alde horretatik guk bai pentsatzen dugu, eta hori gure artean askotan hitz egin dugu, ez dela aintzat hartu gure iritzia, ez dela aintzat hartu gu eduki dezakegun esperientzia, oso lagungarria izan ziteken hain zuzen ere pandemiari aurre egiteko. Ni beti izan dut, pasaportea ez da eraginkorra transmisioak egiteko. Nahi baldin badugu jarduera guzti hauek, kultur jarduerak, kirol jarduerak eta modu osasungarrian egin, hau da, barruan gaudenon infekziorako arriskua txikituz, egin behar dana aireztapena bermatu. Eta modu horretan ez dugu bakarrik COVID-19-aren transmisioak egituko, arnaz aparatuarekin erlazionatua dauden beste gaixotasun asko ekin halko ditugu. Eta hemendik eta horrek batzutara,
beste pandemia bat eukitzen badugu, beste arnaz virus batekin, prestatuak egongo gara, hain zuzen ere, virus horreri aurre egiteko, ez? Nik uste dut hor dagoela gakoa, eta nik uste dut momentu honetan osasun administrazioak horretan jarri beharko luketela indarra. Orduan, azken finean, ikerkuntzan eta zientzian inbertitzea, etorkizun hobe bat izateko aukera ematen du. Eta nik uste dut bide horretan gobernuek esfortzu handiagoa egin beharko luketela. Nafarroa Garaiko herrialde hegoaldeko udalerri bat da. Bertan, Erriberriko gaztelua ikusteko aukera izango dugu. 13. eta 14. mende bitartean eraikitako eraikin hau, Carlos Noblearen erregalditik aurrera Nafarroako Erresumako gortearen egoitza izan zen. Egun argia gaurkoan, zein berri dugu oraingoan. Zu Erriberrin jaio. Bai. Eta bizi? Jaio eta bizi. Eta lan egin? Eta lan egin Tafaian, ondoko herrian. Egia da, dagoela, existen dela... Hago pixka pikea, Erriberri eta Tafaian arren artean, baina beno, pike ona, Nere ingurua, azitzen doa abiatan. Ez du parte hartu nahi, ez nago adon zertan. Gaztetilean, zeinotela honen gakoan, nahikoa da. Hemen gabe Gazteluko plazan, ez? Bai, beti eta nik ere gaztelua ditzen diogu, inoerez jauregia. Jauregia da, egia da. Errege jauregia. Olite escape roomean, el destino del reino. El destino del reino. Zabatzeko, bai. Eta zu, nazkera honekin, azalduko dirazu, escape room bat, lehenago, zer da escape room bat?
ja. Zila labaderuan handi jazelako, eta ez benun nahi gehatzea. Eo, horatzen bali bazazte, baitaren egiteke txuskatzea gehiago. Bai, markatzeko. Que es princesa, o sea, es que de picar al ordenador, Oraindik ere entzun liteke, orduko ahotsen hotsa. Oraindik ere usain liteke, esku izoztuen hotza. Oraindik ere bizi liteke, emakumeen morrontza. Naiz arropari gabe estutzen, dugun goigoian mototxa. Memoria puska bat izan bedi, mosaiko puska bakoitza. Berandu baina jaso dezaten, merezi zuten aitortza.